Egunon guztioi, egunon danori. Ondo etorri eta eskerrik asko kazetarioi, 58. Durangoko azokaren aurkezpenera etortzearren. Ez dira gutxi eta estimatuta dago. Gure eskerrik beroena eman nahi diet gure babesleei, lehenbizi erakunde publikoei, Eusko Jaurlaritzako, Bizkaiko Foru Aldundiko eta Durangoko Udaleko ordezkariei, eta Gipuzko eta Arabako Foru Aldundiko eta Nafarroako Gobernuko ordezkariei. Baita ere, azokako babesletza osatzen duten erakunde pribatuei, BBKko, Euskalteleko, Eroskiko eta Konfekopeko arduradunei. Azken hau babesle berria, ondo etorri, Konfekop. Eskerrak eman nahi dizkiet era berean guneetako arduradunei. Antolakuntzan bidelagun izateagatik. Eta zelanez Gerediak elkarteko lantalde osoari. Batzuk hemen daude, beste batzuk bulegoan geratu dira, baina eskerrik asko haiei ere egiten duten lanagatik. Durangoko azoka jende askok egiten du posible, sarritan esaten dugu, sortzaileek, argitaletxeek, disketxeek, erakundeek, komunikabideek, herri mugimenduek, eta noski kulturzaleek. Horiek guztiek betetzen dute Durangoko azoka kulturaz eta energiaz. Horiek guztiek ere egiten dute urte guztian zehar erein ere, azoka loratu ahal izateko hasia. Eskerrik asko guztioi, antolatzaile izenean. Eman diezaiogun hasiera gaurko aurkezpenari, gaur hemen esan dudan moduan, 58. Durangoko azokako irudia eta leloa aurkeztuko dizkizuegu, zerbait aurkeztu dugu dagoeneko. Aurretik baina, erakunde publikoetako ordezkariei eman nahi dietitza, eta horretarako etxetik hasiko gara, Durangotik, Mireia Elkoro Iribe, Durangoko alkatea da. Mireia, zeurea da hitza. Eskerrik asko, Beñat. Egunon guztioi. Eskerrak, uste dut Beñatek eman dauzela aldez aurretik danoi, eta nik be esker horietara gehitu nahi dut. Ze azkenean guretzat oso garrantzitsua da azoka hau Durangon izatea. Urtero egiten dugun bezala, berriz be hemen biltzen gara, gure agendako hitzordu garrantzitsuenetako bat aurkezteko. Durangoko agendan, beste ekitaldi eta jarduera askoren artean, bizita bereziki garrantzitsu ditugu. Bata, ate joka daukaguna, Durangoko San Fausto jaiak. Eta bestea, gaur aurkezten duguna, Durangoko azoka. Durangarrentzako eta Euskal Herri osotik etorritako Euskal Kultura zaleentzako ezinbesteko hitzordua. Oraingo honetan, 58. edizioa ospatzen dugu. Eta honantz nentorrenean, aurtengo leloaz pentsatzen nentorren, fantasia da. 58 urte igaro dira, Gerediagako kideek Euskal Kultura argitara ateratzeko azoka bat antolatzea erabaki zutenetik. Segurazki, duela 58 urte, Durangoko azoka hau sortzea pentsatu zutenek, euren fantasia batetik abiatuko ziren. Segurazki, momentu hartan, azoka zertara heldu zitekeen amestu ere ez zuten egingo. Eta begira, 58 urte beranduago, fantasia hori urtero irrikaz itxaroten dugun ekitaldi oso famatua eta finkatua bihurtu da. Izan ere, abenduko egun horiek gorriz markatuta daude gu guztion egutegietan. Durangoko azoka kultur transmisioan eragin nahi duen sare landu eta egonkor baten emaitza da. Urte osoan zehar, idazle, musikari, ekoizle, ezberdinek sortzen ibili diren 100 lanentzako erakusleio ezin hobea. Fantasia moduan jaio izan zitekeen ekitaldi hau urtez urte, hamarkada, Euskal kulturaren hauspo bihurtu da. Urtez urte, fantasia honi esker, Durangoko landako gunea, inguruko kaleak, plazak, tabernak eta txokoak kulturzalez betetzen dira eta Durango Euskal kulturaren hiriburu bihurtzen da egun gutxi batzuetarako. Baina badanik eta Durangoko udaleko beste hainbat kidek
daukagun beste fantasia bat. Durangoko azokaz haratago, Durango euskal kulturaren eta euskararen egoitza bihurtzea. Urteko gainerako egunetan ere, dauzkagun instalazio ezberdinak erabiliz eta kultur ekimen ezberdinak bultzatuz eta lagunduz. Hori da gure egungo fantasia Durangon. Orain fantasia hori egi bihurtzeko, duela 58 urte Gerediagakoek egin zuten bezala, bide lagun egokiak bilatu, hemen uste dut onenak ditugula, eta gogor lan egin beharko dugu gure ametsa eta helburua lortu arte. Bitartean, gure azokaz disfrutatzen jarraitu daigu danok. Aurten gainera, jarduera berritzaile batez gozatu ahal izango dugu, Gerediagaren eskutik, Durangoko udaletxearen fatxadako pinturak hobeto ezagutzeko aukera izango baitugu. Beraz, Durangoko ateak zabalik daude guztiontzat, etorri eta gozatu fantasia honetaz. Eskerrik. Orain Isak Amezaga Bizkaiko Euskara Zuzenari Nagusiari emango diogu hitza, mesedez, Isak. Eskerrik asko Beñat. Gerediaga alkarteko arduradunak eta egunetako arduradunak, alkate Andrea, Agirre jauna, agintariak, babesleak, erakunde kolaboratzaileak egun on guztioi. Euskaldunak eta kultura zaleok Durangoko azokako 58. edizio honetan alkartzea sano pozgarria da. Oidanlez, Bizkaiko Foru Aldundiak azokagaz bat egiten dau gure lurraldeko literatura, kultura eta aniztasuna aurrera ekarteko. Urtero, tokiko talentu handiko sortzaile bat, gure nortasun kulturalaren sakontasunen murgiltzen da, herrilez garenaren eta azoka emblematiko oneri izakera emoten deutzan kartela diseinatzeko. Honek, gure herriaren sormena loratzen ari dela, gure artistak benetako altxorrak dirala, eta euskal kulturak munduan leku berezia daukala gogarazoten deusku. Euskara gure nortasunaren ahotsa da, gure historia, balioak, tradizioak transmititzen dauzana. Holan, mundu gero eta globalizatu honetan, euskara babestea, jagotea, sustatzea, derrigorrezkoa da, gure kultura eta datozen belaunaldiekaz lotura bizirik mantentzeko. Euskal literaturak be, aparteko garrantzia dauka prozesu guzti honetan. Gure sortzaileek, garaikideak zein klasikoak izan, euskara erabiltzen dabe gure realidadea, gure irudimena eta gure ametsak islatzen dabesan historiak ehuntzeko. Literaturaren bidez, gure iragana aztertzen dugu, gure orainaz hausnartu eta aukeraz betetako etorkizuna ikusten dugu. Azokan, sortzaileek euren lanak munduagaz partekatzen dabez, eta irakurleak gure kulturaren aniztasuna eta aberastasuna besarkatzen daben historietan murgildu leitekez. Beraz, aurtengo leloa eta kartela ezagutzen aregaren honetan, azoka SS ondare kultural guzti hau baloratzen eta estimatzen dauan komunidadea be balioan jarri gura gaunke. Itzordu hau errealidade egiteko urtero egiten dozuen lanagaitik, eskerrik asko Durangoko udalari, Gerediaga elkarteari, argitaletxe, musikari, idazle, artista eta sortzailei euskal kulturaren makinaria lotu barik astintzearren. Eskerrik asko guztioi ba, euskal sormenaren, kulturaren eta euskararen jai honen parte izateagaitik. Gozatu daigun Durangoko azokaz fantasia da eta. Eta Andoni Iturberi emango diogu hitza, Eusko Jaurlaritzako kultura sailburu ordea. Egun guztioi eta lehendabiz eskerrik asko konbitatzagatik aurkezpen honetara, ze egun importantea da zuentzat eta guretzat ere bai, ez? Eta egun hon, eskerrik asko kazetarioi ere etortzagatik, zuen lana oso garrantzitsua da, kultur proiektu eri oihartzuna emateko gizarte konplikadu honetan, ez? Hau esan da, Eusko Jaurlaritzatik proiektu hau funtsezko ikusten dugu, ez? Eta ez gu bakarrik, badakigu Durangon errotuta dagola eta finkatuta dagola
baina azokak duen indarra nik uste dut Durangotik at doala, ez? Momentu eskazak bizi izan ditugu danok, zuek lehenengo lerroan, baina nik uste dut erakunde publikoak horregon gara beti laguntza emoteko eta gure eskuetan dagona bintzat zuen lanerako edo zuen lana erreztetuko, ez? Eta goraipatuko nuke gauza bat, dauen elkarlana. Eta ikusten baduzu hemen aurrean dagoen kartela, erakunde publiko guztiek hemen batzen gara, ez? Gipuzkoako Foru Aldundia, Arabako Foru Aldundia, Bizkaiko Foru Aldundia, Udaletxea eta Eusko Jaurlaritza. Eta hori importantea da. Eta bar ikusten da, adostasun bat dagoela edo errekonozimento bat dagoela, hemen daukagula proiektu nazional bat kulturarekin lotutako sortzaileekin, editorekin, musikariekin, eta abar. Eta hori baloaren jarriko nuke. Eta jarriko nuke balorean beste goza bat. Eta ondela gitxi lehendakariak aipatzen zuena, ez? Publiko eta pribadoen arteko elkarlana. Publikoa hemen gaude, ez dago inongo dudarik. Bai oso importantea da partaidetza pribatua eren egotea. Importantea da eroski egotea, importantea da partaide berri bat hemen egotea kooperatibatik, importantea da Euskaltel, nik uste dut hauzela da bidea, nazio honetan daukagun proiektu honi indarra eta etorkizuna emateko. Eta bukatzera noa, hasieran esaten duen Durangotik at doan proiektua. Eta hor daukazua liburu dendetan egiten duzuen proiektuak eta sortzaile berriak edo liburu berriak aurkeztearena. Gukoen dela gitzi kultura plan estrategikoa onartu gendun 2023-2028 eta helburu nagusiena zen kultura erdigunera ekartzea. Kultura garrantzitsua du gizartean, bai askotan eskara kapaz gizarteari ezateko ze importantzia edo ze garrantzia duen kulturak gizarte baten barruan, ez? Hori da helburu nagusetariko bat. Eta hori barruan, oin modan jarri dan espresio bat, ez? Talentoa. Kulturan beti eukidugu talentoa. Ze kultura talentoa espaduzu, ez ara kulturgilea, ez ara sortzailea. Beraz, aprobetsatu daigun olatu hori ere, ez? Guretzako sortzaileak importantea dira. Zegaitek dira importanteak, ze edukinak sortzen dituzte. Eta edukinak dauzen einean, etorkizuna dago. Imaginatzen dozuek gizarte bat edukin barik? Ez, eta? Babestu daigun sortzaileak, eta aprobetsan dago sortzaile eta hitz egiten agerala, Simoni Zorionak emoteko zehatzen dagoen kartela, ni nire etxean proba bat egin nuen nire alabarekin, eta ez zen aita flipando. Zorionak, eta Zorionak zuek egiten duzuen lanagatik, zuentzat garrantzitu dena, Durangoretzat importantea da, baina nazio honetan ere arrakastatzua da eta importantea da. Eskerrik asko benetan egiten duzuen esfortzagatik, eta nik uste dut hemen egoko garela gure eskua beti zabalik laguntzeko eta bultzatzeko olako proiektu bat. Eskerrik asko. Eskerrik asko Andoni. Eta orain bai, aurtengo leloa eta kartela aurkeztuko ditugu. Lehenengo eta behin Nerea Mujikari, Gerediaga Elkarteko presidenteari, emango diotitza, mesedez Nerea, torri. Aurten, abenduaren 6-tik 10-era, Durangoko azoka fantasiaz beteko da. 58. edizioa, entzun dugu, izango da urtengoa. Dagoeneko 58 urte igaro dira hasierako bultzatzaileen ametsetik. Fantasia hura errealitate bihurtu zen. Eta gaur egun euskal kulturaren egutegian ezinbesteko hitzordua dugu. Aurten ere, hementxe espero zaituztegu. Euskal kulturari bultzada emateko asmoz. Durangoko azoka jendetsu eta aberatza izatea horixe da gure fantasia. Denetarik egongo da. Hitzaldiak, solasaldiak, proiekzioak, tailerrak, liburuak, diskoak, emozioak, grazia, poesia. Eta gure aurtengo lemak dioen lez, fantasia. Fantasia da sortzaile berrien ilusioa. Fantasia da liburuen usaina, diskoen kolorea. Fantasia da kulturzaleen irribarrea, gustuko lana eskuetan
hartzea. Fantasia da bolondrezek egiten duten lan ezin hobea. Fantasia da jende alaiaren berbaroa, sortzen den giroa. Fantasia da aspaldi ikusi gabeko lagunekin topatzea, zelan ez. Fantasia da etorkizunean sortzaile bezala parte hartuko duen kulturzalearen desira. Fantasia da ume txikien begietako distira. Fantasia da sormen bakoitzaren istorioan dagoen magia. Fantasia hutsa da ideia batek sortzailearen imaginaziotik Durangoko azokaraino egiten duen bidea. Fantasia da barrenean pizten den bizi gogoa. Eta amaitzeko, fantasia izugarria da. Negu hurbilean kulturaren beroa. 1001 arrazoiengatik, Durangoko azoka fantasia da. Eskerrik asko. Fantasia hori, aurtengo irudiaren egileak, kartel eder honetan agertu du, dudarik ez. Simon Agirre artista hernaniarra da, aurtengo irudiaren egilea. Ilustrazioak, grabatuak eta animazioak sortzen ibilia da, besteak beste. Ona etortzea eskatuko diot, bere lanaren azalpenak emateko. Simon, mesedez, etorri. Eskerrik asko. Lehenengo eskerrak eman aukeragatik, Gerediaga eta Sorlandeko jendeai. Eta, ez dakit, pixkatitzen got prozesuaz edo, lehenengo ideia hori izan zen, fantasia da leloa eman ziaten, eta horren inguruan mundu bat sortzea, azokaren mundua. Eta orduan elementu fantastikoak nahastu nituen, azokako elementu propioekin, liburuak, musika, zinema, eta, hasi nintzen lehenengo marrazkiak iten biden, eta gero pentsatu nun 3 dimentsiotara pasatzea, mundu horrek sakontasuna ukitzeko, eta errealitate virtualeko kasko batzukin modelatu nun dena. Ezakit, zaila da hola ulertzea pixkat. Da, kaskoa jarrita tamando batzukin hirian bezala modelatzen da. Eta, gauza da hor barruan sartuta lana indaitekela, eta proposa iruditu zitzaidan mundu hau sortzeko. Eta erabili nahi izan ditun kolore alaiak azokaren ere festa edo jai izaera hori pixkat representatzeko, eta gero denak daka pixkat toke plastilina bat, tekstura bat, eta hori, pixkat ere jolasa edo sartzeko. Dena, pixkat ondo pasatzea ere badala azoka. Eta, sormenai buruz dijoa kartela pixkat. Sormenak ekartzen duna, bueltan ekartzen dizu, zuk ematen dezuna. Horregatik, azpian dagona aurpegi bat da, berez irakurtzen dago liburua, eta hortikan loretik berriz erortzen zaio ura, eta bera sortzen da.
da pixkat sormenaren ziklo bat bezala irudikatzea. Eta, hortik ateatzen da, hortik sortzen da unibertso guztia. Eta hori, azokan, azkenean musika, literatura eta dena, bata besteari laguntzen dio, nik uste, eta ideia hori izan pixkat. Eskerrik asko, Simon, Durangoko azokaren fantasia hain modu ederrean islatzeagatik benetan. Hilabete 2 falta dira landako guneko ateak kulturzalei irekitzeko, eta hasiak gara prestaketa lanetan, hasiak baino gehiago, esango nukenik. Egitarauak osatzen gabiltza, azokako gune ugarietarako, talaia, ahotsenea, irudienea, kabia, zagu ganbara eta eszenatokia, eta museoa ere bai, leku faltan, azkenen urteetan museoan ere, Durangoko Arte eta Historia Museoan ere ekitaldi batzuk antolatzen ditugu eta. Gogoratu nahi dugu, egitarauan parte hartu gura duten sortzaileek, oraindik badutela proposamenak aurkezteko aukera, urriaren 15 bitarte. Oraindik izen emateko epea zabali dago beraz. Aurrez aipatu bezala, abenduaren 6tik 10 ospatuko dugu 58. Durangoko azoka. Aurtengoan abenduaren 7an, azokaren 2. egunean, ostegunez, izango da ikasle goiza. Ikastetxetako eta aisialdi taldetako gazteei zuzendutako tailer, hitzaldi, ikuskizun, egitarau oparoa izango da guneetan. Etorriko ez diren ikastetxeek portada erronkan parte hartzeko aukera izango dute. Eta gogoratu, ikasle goiza izan arren, abenduaren 7a ikasle goiza izan arren, azoka bisitari guztientzat zabalik egongo da, gainerako egun guztietan bezala. Bestalde, badakizuenez, 2020an online azoka ipini genuen martxan. Pandemiak eragindako egoerak behartuta. 2021an aurrez aurrekoa eta virtuala elkartu genituen, erdibideko azoka batean. Iaz onlineko aukera mantendu arren azoka presentziale indartu genuen, eta erabiltzaileek ere aukera hori lehenetsi zuten. Hori dela eta aurten aurrez aurreko azokaren aldeko apustu osoa egingo dugu. Online ereduaren lehioa itxi egingo dugu aurten. Hala ere, esaten dugu moduan, persiana guztiz itxibarik. Izan ere, etorkizunean horren premia baldin badago, egoerara egokitzeko prest egongo gara, baina aurten ez dugu online dendarik izango azokan. Eta azoka amaitu eta gero zer, bordator zunon handa. Ekimen horren bitartez, Euskal Herri osorako zabalkundearekin azokari jarrepena emango diogu. Ekimen horri esker Durangoko azokako nobedadeak eskuragarri egongo dira Euskal Herriko hainbat liburu saltokitan, aipatu da lehen ere. Horietako zenbaitetan gainera, liburu aurkezpen bereziak antolatuko ditugu. Liburu saltokientzat izena ematea asteon zabaldu dugu eta denbora batez zabalik eukiko dugu, nahi duten saltoki guztiek izena eman dezaten. Hauek guztiak azalduta, herritarrei Durangoko azokara etortzeko gonbite egiten diegu, euskal sorkuntza bultzatzeko, kulturaz gozatzeko eta fantasia honen parte izateko. Bai, erabaki hori hartze ez da erraza izan, 3 urtean eduki dugu online denda martxan, martxa hartzea ere kostatu egin zaigu momentu batzuetan, hori aitortu egin behar dugu. 3. urterako online denda eder bat geneukala uste genuen, oso ondo funtzionatu zuen, eta hortxe zegoen online denda, baina erabilera gutxirekin. Eta horra onda dilema, ez da? Hau guk elkarbanatu dugu, babesleekin, partaideekin, azokako erakusketariekin, kultur maila osatzen dutenekin, eta erantzun erabatekorik inorkestu izan. Eta, kontuak horrela izan da, eta erabilera murritza izan da, eta gura apustua aurrez aurreko azoka dela kontuan hartuta, asko kostatu zaigu, baina erabaki hori hartu du azkenean, baina argi esan da, soli egongo gara, etorkizunean beharko baliz berriz ere online dena martxan jartzeko. Ez dago jakiterik nora joko duen bizitarien eskariak edo dena delakoak.